eta horregatik gurean dugu Iker Casanova, EH Bilduko kidea. Eguerdion. Eguerdion bai. Bueno, eguneko lerroburuei jarraituko diego azteko, Espainiak datozen albisteekin jarraiki. Elizan izandako abusuei buruzko ikerketa batzordeak lehen urratsa eman du, eta gainditu baita Espainiako Kongresuan. Eta horrela, bozeramaileen batzordeak osoko bilkuran eztabaidatzeko data jarriko da orain. Nola, uste duzue, posible izango dela hori? Espero dugu besteak beste logikoa eta beharrezkoa delako hor gertatutakoa argitzea, ez? Jakin badakigu, lehenaldian horrelako kasu asko eman direla, gurean ere eman direla, nahiko fenomeno orokortua eta larria izan dela, eta uste dugu ezinbestekoa dela argitasuna jartzea. Lehenaldian argi dago gertatutako abusu guztiak egon zirela eta Elizaren partetik, eta uste dut orokorrean gizartea eta botere publikoen partetik erantzuna nahikoa etzen izan, eta bada garaia hori konpontzeko, egia jakiteko eta abusu horien biktimei dagokien erreparazioa emoteko, beraz izan dadila proposamen aurkezpena lehenengo urratsa, eta uste dugu logikak esango digula aurrera joango garela eta saiakera edo ekarpen txiki bat egingo dugula sortutako kalde guztia arintzeko. Bestalde, lan erreformari dagokionez, EAJak tokiko lan hitzarmenak lehenestea eskatu du, eta bart, ELA, LAB eta SK sindikatuekin bildu da. Gainera, bilera horretan, Euskal Harremanen esparrua babesteko konpromisuari eustea berritsi zuen EAJak. Zein da zuen iritzia EAJaren jarrerarekiko? Azken batean, EH Bildurentzat marra gorriak askoz gehiago dira, besteak beste kaleratze errazak. Lehenengo eta behin, esan behar dugu politikoki logikoa dela EAJaren jarrera. Beste gauza da, jarrera horri eusteko gaitasuna eta borondatea edukiko duten. Esaten dut logikoa dela, Euskaldun bezala lan erreformaren inguruan gertatu dena eskandalo badelako. Gure herriaren ahots demokratiko guztiak alboratu egin direlako, eta gurean sekulako eragina izango duen legedi laboral berria ezarriko dela, herri honen borondate politiko, sindikala eta sozialaren gainetik eta aintzat hartu gabe. Beraz, logikoa da, Euskal Markoa propiotzat hartzen duen alderdi batentzat, hau onartezina izatea eta benetan iraingarria izatea. Gero ikusiko dugu, EAJ normalean oso ohituta dago, azken uneko aldaketatxoak egiteko eta berposizionatzeko, eta horren truke beste zerbait lortzeko edo lortzen duelaren irudia emoteko. Baina esaten dugu, logikoa iruditzen zaigula, hori bai, gu ez gara hortan gelditzen, gu Euskaldun bezala ere, pentsatzen dugu herri honen borondate demokratikoa guztiz zapalduta gelditu dela prozedura hontan, baina era berean ere, langileen interesen defentsaren ikuspuntutik uste dugu Euskal Markoaren aldarrikapenari gehitu egin behar zaizkiola ere beste elementu batzuk. Eta gero eta indar handiagoa hartzen ari da, PSOE eskuineko bidean zaituko den aukera, gaur arte ez baitu inolako babesik lortu alderdi subiranistetik, eta gainera argi utzi du ez duela testua aldatu nahi. Gainera, 3 egun bakarrik gelditzen dira, bozkaketa egiteko, eta patronalak argi utzi du ez duela erreforma onartuko aldaketarik baldin badauz. Zer uste duzu gertatuko dela? Zaila da jakitea, baina momentuz esan behar dugu zaila ikusten dugula alderdi soberanistaekin akordio batera heltzea, gobernuaren partetik ez delako erakutsi inolako borondaterik hortarako. Eta ez da guk esaten dugun gauza bat, baizik eta beraiek ere onartu dute, eskaintzen zaigun aukera bakarra adostu beste batzuek adostu dutena berrestea. Eta logikoki eragiteko gaitasuna ukatzen bazaigu gure akordioa eskatzea tokiz kanpo dago. Baina formaldetik ere kontenudari dagokionez ere oso kritikoak gara adostu denarekin. Eta ez da ikusten gobernuaren partetik borondate argirik bai prozesu honetan, bai lege dekreto tramitazioaren onarpenaren bidez, edo beste konpromiso batzuen bidez, benetan langileok, estatuko langile guztiok, eta baita ere euskal langileok behar dugun lan legedi aurrerakoia eta eskubideak aintzat hartzen dituena ez hartzeko. Beraz, gure ikuspuntutik akordioa oso zaila da eta ez eskoan mantenduko gara. Beste gauza da, lan erreforma edo sasi reforma honek badauzka ere irabazle batzuk, eta irabazle horien babesarekin hau aurrera ateratzea, eta irabazlea da eskuina, irabazlea da patronala, eta irabazleak dira horrelako posizioak babesten dituzten alderdiek, beraz,
segurazki Ciudadanos, UPN eta alde horretatik babesak etorriko dira, eta baita ere posible da, lehen aipatzen genuen moduan, azken momentuan, PNV zerbait lortzen duelako, edo zerbait lortzen duelaren irudia eman nahi duelako, hortan ere sartzea, baina gurekin sakoneko aldaketak ez badaude, ez dago aukera hundirik, eta ez du ematen hori gertatuko denik. Aipatu dituzu irabazleak, zergatik uste duzu Pedro Sánchezek ez dituela nahi aldaketarik testuan? Azkenean alderdi soberanistek argi utzi dute aldaketak nahi dituztela, orduan zergatik ezetza? Guk uste dugu azkenean prozesu hau negoziazioa baino inposizio bat izan dela, Europatik eta eskuinatik etorri den inposizio bat, eta gobernuak more eman duela. Eta orain jantzi behar du gertatutako prozesua, baina muinean dagoena da beste zerbait egiteko gaitasuna ez dutela izan, edo bentsat ez direla ausartu haratago juteko, eta hau oso larria da. Gobernuak eta gobernuak sostengatzen duten alderdiek bere hauteslegoarekin konpromiso bat hartu zuten, euren hauteskunde programetan lan erreforma bertan bera usteko konpromiso hartu zutenean. Gero, Estatu Espainoleko gizarte osoarekin berretsi zuten konpromiso hori, gobernu akordioan berriro promesa hori egin zutenean. Eta baita ere, bere bazkideekin, bereziki Euskal Herria Bildurekin, akordio bereziak egin dira lan erreforma bertan bera usteko konpromisoarekin. 3 aldiz emandako itxari bizkarra emango diote, eta uste dugu larria dela. Larria dela, lan legedian geldituko direla gehiengo langileantzat kaltegarria diren hainbat aspektu oso importanteak, eta larria da gainera jendearen konfidantza, jendearen ilusioa eta jendea politikarekiko ilusioa eta konfidantza urratzen delako horrelako prozesuetan. Guk badakigu agintzen den guztia ezinezkoa dela, batzutan saiatzen dela zerbait lortzea eta ez da lortzen, baina jendearekin zintzoa izan behar da. Zintzoa izan behar da eta ezin da azaldu adostutakoa langileentzat arrakasta moduan eta ezkerreko ikuspuntutik arrakasta bezala. Edozein kasutan, kanpoko inposizioari men egin zaio, eta hori horrela izan bada, onar dezaten eta lehenago metuko dugu eztabaida. Azken batean, hasiera batean, Pedro Sánchezek argi esan zuen erreforma indargabetuko zuela, eta gerora bai Euskal Sindikatuek, bai alderdi soberanistek salatu dute, ez dela holan izango. Eta bestetik, bai EH Bilduk, bai EAJak aldarrikatzen duzu, eskatzen duzuen estatu hitzarmenak bermatzea, baina atzo CBek Bizkaiko patronalaren arabera Euskal hitzarmenen lehentasuna bermatuta dago egun. Zein da gaur egungo egoera? CBek aipatzen zuena zen, duela 4 urte okeres banago, sinatu zen akordio bat alderdi sozialen artean, patronalak eta sindikatuak bertako lan hitzarmenei lehentasuna emoteko. Baina gaur gaurkoz horrek ez dio ematen hemen lortutako akordioei beharrezkoa den blindaje juridikoa. Hau da, de facto konprometitu dira horrelako lehentasuna emoteko bertako lan hitzarmenei, baina ez dakigu zer gertatuko den horren aurrean estatu mailako enpresa batek helegite bat aurkezten badu. Gerta daiteke Espainiako epaitegiek epaitzea akordio horrek ez duela lehentasunik eta aplikatu behar dela beste legedia bat. Beraz, badago nolabaiteko lehen saldunen arteko pakto bat, alderdien arteko edo aldeen arteko paktu bat lehentasuna emoteko bertako lan hitzarmenei, baina hori ez da loteslea eta horrek ez dauka lege batek emango lioken segurtasuna. Hori da guk aldarrikatzen duguna, eta da lan legedian hori espresuki adieraztea benetan segurtasun hori ukitzeko. Eta egia da, mundu hau ezagutzen duten guztiek, patronalak ere ezagutzen du, segurtasun juridikorik eza handia dagoela akordio horren inguruan, eta de facto hor dago, baina juridikoki atzera bota dezakete edozein momentutan Espainiako tribunalek. Eta joan den astean, Espainiako Kongresuan agerraldia egin zenuten Esquerra Republicana, BNG eta KUPekin batera. Eta bertan azaldu zenuten ez zenutela erreforma babestuko aldaketarik egon ezean, baina negoziatzeko prest eundetela azaldu zenuten. Zeintzuk dira ezinbesteko horiek negoziazioan? Dagoeneko esan dugu, negoziazio hori ezinezkoa dela gobernuak negoziatzeari uko egin diolako eta egin du espreski, ez da guk baztertuta sentitzen garelako esaten dugun gauza bat amorrutik, ez beraiek esan dute, hau ezin dela negoziatu, ezin dela koma bat ere aldatu, hau alderdi sozialen arteko akordioa dela eta guri usten diguten papera da berrestea.
Beste aukera batzuk, aztertu daitezke, beste marko batzuk aktibatu, jakinda ere gobernuaren hitza momentu honetan, ez dela oso fidagarria, ikusi dugulako behin eta berriro prometitu dutela ez dutela bete, orduan hori ere kontuan hartu izan behar da, baina hala eta guztiz ere, beste esparru horietan ere akordioak edo proposamen zehatzak ez dizkigute planteatu. Zer da guk ikusten duguna desegokia akordioetan? Muinean gauza gehiegi ez dira aldatzen. Gauza batzuk bai, eta ezin daukatu, adibidez, behin-behinekotasunari aurre egiteko, hainbat neurri badaudela, eta lan hitzarmenen ultraaktibitatea mantentzea, eta beste gauza positibo batzuk egon badaude. Baina orokorrean gehiago da aldaketatik kanpo, edo reforma honetatik kanpo gelditzen denak, kontemplatzen dena baino, eta gauza oso importanteak. Askotan elkarrizketa honetan ere, azpimarratu forma kontua, hau da, dana sukaldatuta ekarri digutelako berresteko aukera besterik ez digutela utzi, baina formetatik haratago ere, konteniduari dagokionez, gabezia oso importanteak daude. Lan esparru propioaren aitorpenatik haratago ere, pentsatzen dugu, despido kolektiboak arautzeko jarraitzen duela sekulako malgutasuna eta enpresak eskubidea daukala baldintza oso arinak beteta despido edo kaleratze kolektiboiek egiteko. Eta horrek eduki du inpaktuan gure gizartean, berriki gainera, oso ezagunak izan diren hainbat kasutan, Tubacex edo ITP adibidez, kasu horietan egin dena izan da, kaleratze kolektiboak oinarri oso ahularekin aurrera eramatea, dagoeneko lan agintaritzak ez dituelako baimendu behar horrelako kaleratze masiboak. Soilik, bermatu behar du, alden arteko elkarrizketa minimo bat egon dela, baina ez du baimendu behar. Horrek esan nahi du, jarraitzen duela atea irekita kaleratze kolektiboiek egiteko. Beste atzera pausu bat, aurreko reforman eman zana, eta orain mantentzen dena da, kaleratzeak direnean, ordaintzen den ordainsariak murriztu egin ziren, eta pensatzen dugu berreskuratu behar dela, 45 egunak lan egindako urte bakoitzeko horrela bentsat kaleratzeak ematen badira, langileei koltsoi bat emango zaiola. Eta beste gauza batzuk, agian teknikoagoak direnak, baina importantea direla, kaleratzeak ekiditzeko eta kaleratzeak ematen direnean langileon egoera gehiago babesteko. Eta uste dugu gauza importantea direla, uste dut Mariano Rajoyk esan zuela bere reformaren 110% ikutu dutela, eta ez da kasualitatea, bai patronala, bai Ciudadanos, bai hemengo Confebask hain zutzuki defendatzea, beraiek ikusten zutelako, indar harremana bazegoela politikoki estatu mailan zerbait asko ausartagoa egiteko, langileen eskubideak asko hobeto babesteko, eta orain, klaro, pospozik daude ikustean gobernua erdian ez dela gelditu, erdiraino ere ez dela heldu. Beraz, batzuk pozik daude, horiekin segurazki hau aurrera aterako da, baina eskerreko indarren babesarekin ez. Azaldu duzu, 2012ko lan erreformaren muinari eusten diola erreforma berri honek. Espainiako gobernuak sinesgarritasuna galdu du lan erreforma hau aurkeztuta. Bai, eta esaten genuen, hau ez dela bigarren mailako kontu bat, sinesgarritasuna agian batzuentzat oso kontzeptua eterioa da, baina bizi gara mendebaldeko gizartetan, krisi politiko etengabe batean, zeinean, botere publikoen, kolektiboa den guztiaren, ordezkaritza politikoaren eta instituzioen sinesgarritasuna kolokan dago, eta horren aurrean sortzen ari dira, errealitatearen ukapeneraino heltzen diren mugimendu batzuk, edo baita ere, mugimendu ultraeskuindarrak, edo kasurik onenean kakotzen artean politikarekin atxekimendurik eza edo distantziamendu handi bat. Fenomeno guztiak oso kezkagarria dira eta besteak beste horren sorreran badago ere politika gintzaren fidagarritasun falta eta emandako hitza ez betetzearen ohitura txarra, ez? Eta hau ez zen bigarren mailako kontu bat. Uste dut Pedro Sánchezek behin baino gehiagotan esan zuela, ez da soilik lan erreforma bertan bera utziko zuela, baizik eta egingo zuen lehenengo gauza izango zela. Eta lehen aipatu da moduan, bere hautesleei, estatuko gizarte guztiari eta bere aliatu politikoei emandako hitza ez betetzeak, dudari gabe, sinesgarritasun arazo larriak sortuko ditu. Eta frantsesten gobernuarekin dituzuen harremanetan ondorioak ekarri ditu guzti horrek? Ekarriko ditu, ze hemendik aurrera badirudi paperak sinatzeak ez dituela baliorik. Hemen euskaldunen artean gustatzen zaigu esatea hitza emotea nahikoa dela,
Baina, bueno, hitza emoteaz aparte, paper bat sinatzen duzunean, konpromeso batzuekin, eta hori ere ez bada betetzen, pentsatu behar dugu, fidagarritasun gutxi dagoela beste aldean, eta interlokuzioa ahulduta gelditzen da, ez? Gu ere ez gara inozenteak, eta gu badakigu PSOE-rekin, eta estatu mailan dauden ohitura politikoak zeintzu diren, eta gu badakigu ere, Madrilen protagonismoa hartu dugula, baina guk beti lurra eta burua euskal gizarte da konfidantza ere, euskal gizartean daukagula. Hala eta guztiz ere, jakin badakigu ere, zein den gobernu honek daukan alternatiba bakarra momentu enten, eta hori da eskuina eta ultraeskuina. Beraz, elementu horiek kombinatuta jarraituko dugu guretzat eta orokorrean estatu osoko langilentzat eta sektore herritarrentzat onurak ekarriko dituzten akordiok eta politikoak bultzatzen, baina jakinda ere, zein den mailaren beste aldean dauzkagun interlokutoren fidagarritasun maila ere. Ikusiko dugu zer gertatuko den, orain gai saltuko dugu. Argindarraren prezioa gorakadari aurre egiteko, EH Bilduren proposamena eztabaidatuko da Kongresuan asteazkenean. Zeintzuk dira proposamen horren nondik norakoak? Guk uste dugu jendea gizarteak orokorrean gogorki pairatzen ari dela argindarraren prezioa finkatzeko sistema maltzur bat. Ez gara sartuko orain azalpen sakonetan, zaila egingo zitzaidan ere elementu batzuk ere argitzea, ez naizelako gaian editua eta benetan pixkatu lertzeko aditua izan behar da, ez? Baina orokorrean, enpresa handien zerbitzura egindako prezioak finkatzeko eskema badaukagu, laburbilduta energia sortzeko edo argindarra sortzeko sistemarik garestiena markatzen du prezio orokorra, eta beste sistema batzuk askoz merkeagoak diren arren argindar guztia ordaintzen dugu metodo edo sistema garestinaren preziotan, kasu honetan gaza sekulako igoerak izan dituela azken hilabetotan. Eta beraz uste dugu sistema hori aldatu egin behar dela. Egia da sistema europearra da, eta ez dugu esango erraza izango denik, baina urratsak eman behar dira marko guztietan, eta kasu honetan estatu mailan ere horrelako konpromisoak hartu behar dira. Sistema berri bat esarri egin behar da, argindarraren prezioak beste bide batzuetatik edo beste sistema batzuekin finkatzeko. Ezin da onartu orain dagoen sistema hori. Kontuta hartu behar dugu ere, argindarraren mundua mundu politikoarekin oso harreman estuak dituela, ez da kasualitatea ate birakarien fenomenoaren epizentroa argindarraren eta enpresa elektriko eta energetikoen inguruan egotea, bai Petronor, bai Repsol, bai Iberdrola, Endesa eta bar, bakigu enpresa horiek lobby lana oso potentea egiten dutela estatu mailan eta Europa mailan ere, eta pentsatzen dugu jendearen interesak lehenetsi egin behar direla. Enpresa horiek ez dira desagertuko eta ez diote utziko diru asko irabazteari ere, baina uste dugu berorekatu egin behar dela, porque bestela jendearen poltsikoak oso kaltetuak gertatzen ari dira, sortatzen ari dira, eta esan behar dugu, jendearen poltsikoak ez daude horrelako kolpeak jasatzeko prest. Eta argindarren prezioari buruz hitz egin dugu, eta Espainiako datu erakundeak aurreratu du KPI-a ehuneko 0,5 jaitsiko dela. Gainera, Europako Banku Zentralak duela hilabete batzuk uko egin zion orain arte hartutako neurriak hartu eta tasak igotzeari. Uste baitzuen prezioa berantza egingo zuela, eta aurreikuspenak ikusita, INEk esan duen bezala horrela egingo du. Uste duzue Europako Banku Zentralak hartutako erabakia ona izan zela? Egia da, egoera oso konplexua da maila ekonomikoan eta ez soilik prezioi dagokienez. Egia da, Banku Zentralak eta hainbat instituzioak esan dutela prezioen igoera behin-behinekoa izango zela eta berehala pasako zela, oso lotuta zegoela pandemiaren gainditzeko fase horrekin, baina ikusten dugu egonkortzen ari dela eta luzatzen ari dela uste baino gehiago, eta nahi baino gehiago. Azken finean, inflazioaren eragina bada jendearen erosmen ahalmena jaisten dela, pobretzen gaituela. Era berean ere, esan behar dugu, mundu mailan pandemiak gogor astindu dituela ekonomia guztiak, eta batean, geldituta egotetik, sekulako abiadura hartzera pasatzen ari gara, eta horrek arazo handiak
sortzen ari dira. Baina ezin dugu ahaztu ere, sistema bezalak ere, ahulezi batzuk erakusten ari dela, eta gabezi batzuk erakusten ari dela, eta etengabeko kresimenduaren mantra horretan ere, nolabaiteko pitxadurak agertzen ari dela, ikusten dugulako baliabideak mugatua baldin badira, hazkundea ezin dela mugagabea izan. Beraz, faktore asko eta oso konplejuak daude prezioen egoeraren atzean, baina uste dugu horri aurre egin behar zaiola. Lehenengoz eta behin, langileon erosmen ahalmena bermatzen, hau da, prezioak igotzen badira, soldatak ere igo egin behar direla, baina egia da, inflazio edo momentu inflazionario honek ez dela edo ez daukala betiko ezaugarriak, hau da, ez dator ekonomiaren beroketa handi batetik, ez dator soldataren igoera handi batetik, dator beste faktore batzuetatik, eta beraz uste dugu, zuhurrak izan behar dugu, kasu honetan tipoekin, ze tipoen igoera batek ere kalteak ekar ditzake, bai hipotekak eta maileuak dauzkaten pertsona guztientzat, baita ere ekonomiaren berreskurapena moteltzeakoan. Beraz, zuhurtzia bai, baina langileon erosmen ahalmena bermatzeko neurriak ere bai. Eta, bestetik, Hego Euskal Herriak 8,78ko langabezi tasarekin amaitu zuen 2021 urtea, eta hau da, pandemiako datuetara itzuli da. Zein da egiten dio zuen irakurketa datu horri? Bueno, lehenengoz eta behin esan behar dugu, langabeziari datuei dagokienez oso informazio kontrajarria jaso ditugula azken egunotan. Egia da, oihartzun handia eman zaiola INEk estatu mailan egindako EPA delako ikerketari, eta, fidagarria da, ino handi batean, eta hor datuak nahiko positiboak ziren, estatu osoari dagokienez, eta baita ere hegoaldeen, baina duela aste batzuk EAE mailan eduki genuen Eustaten datua eta hori ezen hain positiboa eta tasaia 10%ean kokatzen zen. Beraz, zaila da, bi neurtzeko tresnak inkestak direlako, ez da jendea erroldatuta dagoela eta zenbatu daitekena erraz, baizik eta inkestak dira, eta beraz ez daukagu oso argi zein den datu errela, 10% edo 8,5%. Edozein kasutan, badirudia azken hilabeteotan, eta hori positiboa da, langabeziaren jeitsiera bat egon dela, baina ezin dugu ahaztu nondik gatozen. Gatoz pandemia sortutako estropizio batetik, eta hor, bai barne produktu gordina, bai enplegua oso kaltetua suertatu ziren, eta beraz logikoa da orain nolabaiteko rebote bat egotea. Alde batetik esan behar dugu, rebote hori oso motela izaten ari dela, nahiz eta datuak, kontraesan norabide egokian apuntatu, baina alik ere esan behar da oso motela dela berreskurapen hori, eta konparatuta 2005an, 2008an geneuzkan datuekin, oraindik langabezi tasa oso altua dela. Konparatzen badugu ere, Europa mailan dauden datuekin, oso altua dela. Orduan norabide egokian mugitzen ari gara, baina poliki-poliki, eta uste dut beste neurri batzuk hartu behar dela, enpleguaren sorrera biderkatzeko. Eta normalean enpleguaz hitz egiten denean, badago alde kuantitatiboa, langabezi tasa, baina alde kualitatiboa ere aztertu egin behar da. Adibidez, estatu mailan enplegua berreskuratu da, oda, jende gehiago dago lanean pandemia zenean baina barne produktu gordina ez. Zer esan nahi du horrek? Produktibitatea jeitsi dela, hau da, enpleguaren kalitatea ikuspuntu ekonomiko batetik bajuagoa dela. Eta beste aldetik ez soilik produktibitatearen ikuspuntutik, baizik eta enplegu beraren kalitateari dagokionez, hau da, egonkortasuna, soldata, jardunaldi osoko enpleguari dagokionez, hor ere gabezia nabarmena daude, eta behin-behinekotasuna eta kalitate bajuko enplegua oraindik gurean uste edo nahi baino presentzia askoz handiagoa daukate. Eta bestetik, duela ordu bete eskaz, azken orduko bat jaso dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegiak ez du onartu Jaurlaritzak eskatutako Covid ziurtagiria luzatzea, hau da, otsailaren 13 arte luzatzea. Zuek ze iritzi duzu horren inguruan, beharrezkoa zen luzaera hori edo ez? Luzaera gure ustez zaila da defendatzea ikusita neurri honek eduki duen inpaktu mugatua. Eta azkenean, hainbeste zarata, hainbeste zalaparta eta hainbeste eztabaida oso inpaktu mugatua izateko, bagian ez du merezi. Guk hasieratik esan genuen, edozein kasutan horrelako neurri batek zentzua eduki zezakela, neurri sorta zabalago baten baitan, eta etzela izango ez lehenengoa, ez bigarrena, ez hirugarrena, ez da laugarrena ere. Edozein kasutan, albo kaltea edo albo efekto positibo moduan, jendea txertatzea, bultzatzea izango zela. Eta, denbora pasala, nik uste dut, edozein neurri bezala, ebaluatu egin behar da, eta ikusten dugu oso zaila dela bermatzea hau bete denik.
toki gehienetan ez dela bete, agian instituzio hundietan bai, baina ostalaritzatan adibidez ja lehenengoa astea pasata, de facto jendea kontrol hori ezartzeari utzi egin zion, eta beraz uste genuen, ez zeukala sentidu askorik hori mantentzea. Egia da, penagarria iruditzen dugula formak, ez? Alde batetik gobernu bera ez delako gai izan neurriaren ebaluazio kritiko bat egiteko, eta ebaluazio kritikoa ez duzan nahi kontrakoak, baizik eta alde eta kontrako faktoreak baloratzea, eta horren arabera erabaki bat hartu, eta pena ematen dugu jaurlaritza ez eukitzea hortarako gaitasuna eta reflejorik, pena ematen dugu ere, benetan hasieratik aldarrikatzen genituen neurri eraginkorrak hartu ez izana bere garaian, eta oraindik ere indarrean ez egotea, adibidez toki itxietan neurri zorrotzagoak ezartzea, eta pena ematen digu azken finean epaitegi batek edukitzea ez soilik oinarrizko eskubideen kontrola edo bermea, hori da epaitegi bati dagokion papera, baizik eta azken finean badirudi epidemiologo nagusia momentu honetan edo pandemiaren inguruan neurri nagusiak hartzen ari direnak epaitegia direla edo epaitegi zehatz bat, eta hori ere zaigu iruditzen egokiena. Beraz, tristea da egoera, tristea da gauzak horrela gertatzea, eta tristena da esaten duen moduan, eta hori da importantena, beharrezkoak diren eta importanteak diren eta eraginkorrak diren hainbat neurri oraindik hartu ez izana. Eskerrik asko, Iker Casanova gurekin izateagatik eta ekonomiari buruzko gakoak aztertzeagatik eta lan erreformari buruzkoak ere bai, eta ea zer gertatuko den ostegunean. Eskerrik asko zuei.